Argiaren podcastak. Ongi etorri Egonarrian saioko atal honetara. Gaurkoa bi liburutatik abiatutakoa izango da. Batetik Maribi Ugartebururen Erein borrokatu bizi liburutik eta bestetik Onintza Enbeitaren Bizitza baten txatalak liburutik. Bi liburu hauez hitz egitea ezinbestean da baserriaz eta honen bilakaeraz hitz egitea, generoan oinarritutako lan banaketaz hitz egitea, epika handirik ez eman ez diegun gaiak mahai gaineratzea eta bizi eta mundu ikuskera bat gurera ekartzea. Beraz, horri guztiari egingo diogu leku, bi liburu hauetatik aterata, esan bezala, gaurko atalean. Egonarria, lurrari entzuten dion saioa. Maribi Ugarteburu eta Onintza Enbeita, ongi etorri. Eskerrik asko. Tira, biek idatzi duzue aurten emakume baserritarren testigantzen inguruko liburu bana. Maribi, zuk 10 emakumeren testigantzak bildu dituzu N sindikatuaren bueltan, Bizkaiako N sindikatuaren bueltan, Erein borrokatu eta bizi liburuan, eta Onintza, zuk berriz Feli Madariagaren bizitza bildu duzu, Bizitza baten txatalak izeneko liburuan. Zer da, garai batzuk urruti geratzen hasi zaizkigula, orain dela garai egokia halako gaiak ekartzeko, badago korrelazio bat orain etortzeko, 2025an etortzeko bi liburu hauek? Seguruenetik biak 2025an etortzea kasualitatea izango da, ez? Baina argi dago, bueno, ikusita Maribiren kasuan gainera 10 elkarrizketa direla, argi dago lehenagotik ere lanean hasitako prozesuak direla liburu biak, ez? Bai egia da, ez dakit orain den garaia, gehiago esango nuke nola orain arte ez dugun baserria kontatu emakumeen begietatik, ez da? Baserria erabat edo gehien bat gizonen begietatik kontatu da. Esan ziguten umea ginenean Euskal Herrian egon zela matriarkatu bat. Nik 46 urte ditut eta oraindik ez dut arrastorik aurkitu. Ez. Norbaitek aurkitzen badu deitu diezagula edo. Eta igual egia da, galdera dela orain arte nola ez dugu lan hau egin, ez? Bai, geuk eta bai orokorrean. Bai, premia, hutsune hori nik uste dut, aspaldiko urteetan be, baserritar mugimenduan da nekazaritzako sindikalgintzan, behintzat nekazaritza iraunkorraren txiparekin ari dan, mugimenduaz ari naiz, eh? Hor bai somatzen zala, eta bueno, ba, hainbat pausu, hainbat, gauza egin dira, bueno, emakumeak bisibilizatzeko, baitxa be, nolabait feminismoa baserritartzeko, baserritar mugimendua feministatzeko, bueno, hor etxalderen aldetik, etxaldeko emakumeak, bueno, urtetan hainbat gauza joan dira egiten, ez? Eta gero, bertan sindikatuaren barruan be, ENE Bizkaiaren kasuan, emakume hauek ezagutu ahala konturatzen zara, ostras, bai, ja, hasi ziren orain dela igual 30 urte, eta gehitxoago be bai, igual oinarrizkoak ziren gauza lantzen, eta hau, eta beste. Osea, da, bueno, lehendik datorren bide bat, baina igual, oraingoan forma hau hartu dau, ez? Aurpegia jarri, abotza eman, eta be bai aukera lehenengo pertsonan berba egiteko. Lehenengo pertsonan singularrean zein pluralean, bian hasten dira, hauen kasuan hitz egiten dute beraien bizitzaz, eta beraien bizitzaz hitz egin ahala, modu kolektibo baten be bai, ez? Nik ezagutu ditudan 10 hauen kasuan holan izan da, denbora guztian. Bai, hain zuzen ere norberaren historia kontatze horretan eta badagoela garai baten argazki oso zehatz bat eta belaunaldi oso baten kontua kontatzen direla, nahiz eta bakoitzak bere historia kontatu. Bai, azkenean nik uste dute elkarrizketatu bakoitzak jartzen dizkiola bere begiak eta bere bizipenak edo garai bati, ez? Denok gara gure garaiaren biktimak. Eta denok bizi ditugu gauzak, gure garaiak ematen eta ukatzen dizkigun aukeren artean. Ez? Hor sortzen dira borrokak, hor sortzen dira iraultzak eta pozak eta gauza guztiak. Ez, orduan nik uste dute interesgarria dela, garai berdina nor kontatzen duen asko aldatzen delako kontakizuna, ez? Eduki dezake gehiago epikatik, lanetik, eduki dezake gehiago pozetik, sufrimentutik, orduan. Ba, interesantea da kasu honetan, ez, ba, liburu bietan dauden begi guztiak, bizipen guztiak emakume gorputzetan gertatu dira. Eta hori uste dut importantea dela garai bat, bueno, garai bat eta bizipen batzuk kontatzeko, ez? Egia da, bizitza baten txatalaken kasuan pertsona baten bizitzan zentratzen dela, eta bizitza hori hain zuzen baserriari lotuta dagoela, eta igual, ba, erein borrokatuta biziren kasuan, sindikatu baten inguruan ere ardaztu dira bizitzak, ez? Eta ba, uste dut hor, ba, borroka kolektiboak eta interes handia hartzen dutela zorionez, eta bereizgarri hori ere ederra dela. Bai, gero horre, jo, ikusten dana nik uste dut, bai, Feli, zure liburua irakurrita gero be bai, eta beste 10 hauen kontakizunak jasota gero, ba, hain belaunaldi desberdinetakoak izan da ere. Eta baita ere, bueno, lekuz ere, bueno, ba, bakoitza da leku batekoa, bakoitzak izan du bere bizitza, baina jo ze indartsuak diren elementu amankomunak, ez? Eta bat da, ez da bakarra, baina bat lurrarekiko eta lurra esaten denean hori inguratzen duen guztia, ez? Bizimodu horrekiko, lurrarekiko, maitasun bat, baina ez maitasun, ez dakit, naif, hola, idealizatu edo ñoño bat, ez, eurak dira lurrarenak, ez? Ez da lurra eurena, ez dakit zelan esan. Bat izate hori, zaintze hori, benetan barru-barrutik bizitze hori euren jarduna. Osea, hauentzako denentzako, ba, ez da izan ogibide huts bat, ogibidea ere izan da, noski izan dala ogibidea, baina ez ogibide bat igual gaur egungo prismatikoekin edo ikusten dugun bezala, de hau da lana parzela bat, eta hau da nere bizitza beste parzela bat, ez, eske dana bat. Dana bat, zikloekin bat eginda, ez dakit, argiarekin, eguraldiarekin, hala beharrez, dana, ez? Zuk esaten duzunin ideologiaz baserritarra zarela, ez edo, ai ama honintza, ba neu bai. Horixe da gauzi, horixe da gauzi. Bai, eta nik uste dut hori igual, garai bateko emakume hauek, askoz ere argiago zeukatela, ez? Ba, da, bizi dira lurrarentzat eta lurra bizi da eurentzat eta simbiosi horretan eraiki zuten euren bizitza, ez? Ez dago, ez dakit ansiedaderik, ba, bueno, badakite lurrak ziklo batzuk jarraitzen dituela eta ziklo horien arabera antolatzen dute euren bizitza. Badakite neguan lan gutxiago izango dutela, udan lan gehiago egin beharko dutela negua hobeto pasatzeko, eta erabat emanda daude ziklo horietara ez? Eta nik horregatik esate dut ideologiaz, animaliekiko duten ikuspuntua, lurrarekiko duten ikuspuntua, ze denak dira kontziente neurri baten, ideologizatuta egon edo ez, ezin dutela lurra izorratu. Ba, hori da, bai. Jarraikortasun bat, jasangarritasun bat behar dutela, osea, lurra behar dutela, baina aldi berean badakite lurrak baduela haien beharra. Zerbait ekoitzi ahal izango badute orduan, simbiosi hori oso ederra da, eta orduan, ez dakit, niri gustatzen zait garai bateko baserritarrek, ba, nahiz eta baratza handiak izan eta kriston lan kargak izan, loreak jartzen zituzten baratze inguruetan, ze horrek etxea eurek biziko ziren lekua ederrago izaten laguntzen zieten, animaliekin daukaten hartu emana, ez dakit, gauza batzuk guretzako gaur eguneko ikuspegitik galdu egin direnak oso interesanteak dira, bizitzeko modu horretan. Badaude, hain justu ere, liburu batean gehiago aipatzen da lurrari lotuta bizi izan diren andre batzuk izatearena, bestean lurrari emanak oso presente daude bi liburuetan ere lurra, dena, eta bai, lurrerako edo lurretik bizitzearen hori, eta hor mundu ikuskera hori ere oso presente ikusiko zenuten beraien kontakizunetan. Erabat. Bai, erabat, eta niri barruraino gehien ailegatu zaidan gauzetako bat horixe izan da, hain zuzen be, ez? Eta jo, konturatzea be bai noraino hori eten egin dan azkenengo urteetan, azkenengo urte hamarkadetan, beraiek ondo islatzen dute kontakizunean, ez? Askok ezagutu dute, ba, bueno, nekazaritza eta abeltzaintza parametro batzuekin, eta gero erabateko etena eta aldaketa eta agronegozioaren, Apisonadora hori batzuk gehiago bizi izan dute, beste batzuk baino, baina bueno, agertzen da denbora guztian, eta horrek berarekin ekarri dituen aldaketa guztiak, ez? Eta aldaketa horietako bat, pues ni jabetzen naiz dala, kriston jakintza eta sentsibilidade galera. Eta empatia galera, giza izate galera bat da azkenean, ez? Zer gara gu ba, lurrarenak ez bagara, ze demonio garela uste dugu, ez? Eta orduan, galtzen duzu momentuan konexio hori, ez dakit, ja pixkat gizarte psikopatagoan bizi gara, ez? Eta, bueno, pues holan ulertzen dira, hainbat eta hainbat, txikizio eta erabaki ilogiko, ze geure buruaren kontra ari gara, eta bar, eta bar. Eta hauek daukate, mantentzen dute, lotura hori, eta empatia hori, eta bat izate hori, ez? Bai. Bai, bai. Sekulako emakumeak. Bai, erabat. Guk ez dugu mundua asmatu. Gu etorri baino lehen gauza asko asmatuta zeuden. Bizitza asmatuta zegoen, ja. Bai, bai noski. Eta hori deskubritzea umiltasunarik eta ederra da, bueno, niretzat izan da behintzat. Gero bada, eta, bueno, ez dakit horrekin guztiz lotuta dagoen, baina bai lurrari emandak bizi izan horretan, eta bai mundu ikuskera horren parte egitea, ez? Eta bizi diren lekua lantoki eta hori dena, badago, ez dakit, baserritarren irudia estereotipatu xamar bat ere sortzen dena, ez? Eta, bueno, baserritarra bere horretan bada normalki edo gure iruditerian bertan jaio dena, bertan bizi eta lan egitea egokitu zaiona, ez duena berariaz aukeratu ere, erabat lanpetuta bizi dena eta kanpo baldintzen mende, eta horri emakumea gehitzen baldin bazaio, gainera da, beste gogorraren irudia daukagu, ez? Baserriko emakume dana eusteko gai dena, denaren zaintza hartzen duena, hori zuen bizipenetatik ere, ez du zertan liburutik aterata izan, zenbateraino da hori ere estereotipatua, erromantizatua, badauka egitik ere. Nik uste dut, Dana nahasten da, ez da? Bai, nik nire esperientziatik esango nuke, eta hau askotan esan dudan gauza bat da, hor egon dela emakume belaunaldi bat, ez? Gure amamen belaunaldi esate baterako, oso gizarte itxiak eta gogorrak bizitzea tokatu zitzaien, ja ez da bakarrik etxea, ez? Gerra ostea, Franco, frankismoa, euskaldunak ziren, emakumeak ziren, gaur egun esaten dugun moduan intersekzionalitateaz hitz egingo bagenu ez dakit zenbat zapalkuntza pasatuko ziren gorputz horietatik asko. Baina beti izan zuten irribarre bat ingurukoentzat, beti jakin zuten, euren jakintza transmititzen, haurrak altzoan hartzen, auzoko umeei gailetak ematen, eta holako eskuzabaltasun handi batekin bizi izan ziren emakumeak dira, ez? Eta nik hori askotan esan izan dut hemen, begiratuko bagenu gure herrian emakume hauek zenbat lan egin dute, ze bizitza tokatu zaizkie, ze zirkunstantzi gogorren kontra lan egin dute, eta inoiz ez digute hori aurpegiratu, ez? Kontrakoa. Poztu egin dira gure bizitzak errezagoak izan direlako, ez? Orduan, nik uste dut asko romantizatu dugula baserriko bizitza, eta askotan, hor badaude erromantizatutako gauza batzuk. Eta bat izango da, seguruenetik, pentsatzen dugula baserria herentzian jaso duen jendeak sekulako herentzia jaso duela. eta nik beti esaten dut herentzia envenenatuak izan direla askotan. Zaintza karga handiarekin. Hori agertzen da Feliren hor, bai. Zaintza karga handiarekin, etxeak ez dira beti bizimodu eroso bat egiteko baldintzarik onenetan egon, orduan, herentzia guztiak ez dira errezak izan, gero buelta emateko, ez? Beste hori erromantizatu bat izango da, edo guk gure ikuspegitik pentsatzen dugu, emakume gisajo batzuk izan zirena, ez zutena izan inoiz ezer erabakitzeko aukerarik, eta holako bizitzak egongo ziren, baina euren erabakimena txikia izan bazen ere kasu askotan hori erabiltzen jakin zuten eta euren buruarentzako onak ziren erabaki batzuk hartu zituzten. Batzuk halabeharrez joango ziren baserrira, beste batzuk aukeratu egin zuten baserritik bizitza. Orduan nik uste dut, belaunaldi horri ez diogula benetan galdetu, eurek zer esango duten euren bizimoduari buruz, ez? Eta orduan guk egin dugu irudi bat, ez? Imaginatu ditugu, ez dakit. Andra halabeharrez baserrian lan eta lan egin duten orgasmorik gabeko emakume pilo bat imaginatu ditugu gure buruan, eta ez dira denak horrelakoak izan, ez? Hori ere egongo zen, baina beste kasuistika batzuk ere egon dira, eta nik uste dut galdetzea eta lehenengo pertsonan kontatzeak hori daukala ona, ez? Azkenean, belaunaldi baten benetako argazki bat egin dezakegula. Bai, eta hor, bai, egongo zan danetarikoa. Baserrian bezala kalean, ez? Emakumeen aldetik, esan nahi dut, patriarkatuaren peko bizimoduak, ez? Holan pluralean, bai. Baina danetariko horretan, be bai, bueno, nik 10 hauen kasuan, ez? Eta nahiz eta desberdinak izan, beste elementu amankomun bat izan da, jo, ikusten duzu, beraien bizitzetako hainbat momentutan, bai, behartuta egon dira erabaki batzuk hartzera, kasu askotan, ezin izan dute, nahi izan zuten ikasketa X egin da, ezin zuten, ze etxean hau egin behar zan, edo ezin zan, edo urrunegi zan, edo ez zegoen ahalmen ekonomiko hori, bale, behartasun bat, baina gero beste hainbat momentutan, taka, erabakiak hartu dituzte. Eta erabaki oso potenteak hartu dituzte. Tokatu zaie, baserrian, ez dakit zer egitetik, badaki zor egitera lur hau eskuratzera, etxean ez dakit ze hobekuntza egitera. Eta ikusten duzu kasu askotan da askotan, erabaki potolo horien gidaritzan, emakumeak zeudela. Emakumea zeudela, horrek ez dago esan nahi, inondik inora matriarkaturik eta holakorik ez zegoen. Baina, bueno, badaneta, biak konbinatu direla, bai, halabeharra bai, baina erabakimena be bai. Eta gero baserriaz hitz egiten dugunean, badirudi baserriko lana etxeko atarian hasten dela, ez? Eta egia da etxeko ataritik kanpora. Gizonek ere lan asko egin dutela, baina hor gehitu beharko genuke etxeko ataritik barrura emakumeak izan direla lan egin duten Esklusiboki, bakarrak, belaunaldi askotan, eta horretaz ere hitz egitea ere ondo legoke, ze esate baterako txarribodak eta holako gauzak, erabat aldatzen dira emakumeen begietatik edo gizonen begietatik kontatu, ez? Emakumeen begietan epika galtzen dute eta ja lana sartzen da eta kakatza sartzen da, ez? Eta gizonen begietatik epikoak izan diren gauza asko egiten genituen, ez dakit zenbat fardo, hiltzen genituen ez dakit zenbat arrobako txarriak egiten genuen ez dakit zer, gero aldatzen dituzu begiak eta jartzen dituzu, horren beste aldean egon diren pertsona horien ahotsak eta erabat aldatzen da kontakizuna, eta orduan galtzen du epika eta romantizismoa, baina irabazten ditu beste gauza batzuk eta uste dut hori ere egon dela baserrian. Duela 40 urte inguru jarriko dugu, gaurko protagonista batzuen adinagatik edo, duela 40 bat urte inguru genero arrakala nabaria zen, eta gaur ere, hala izaten jarraitzen du, baina kontatzen duzuenaren haritik zer uste duzue edo zer ikusten duzue aldatu dela, andre hauen gaztarotik esango dut, ze bizirik daude, gaur egungoen gaztarora, lehen sektorean. Bueno, hainbat gauza basiko aldatu dira hain zuzen be euren borrokari esker. Eta gogoratzen ari naiz, gure liburuaren kasuan hor kontakizunean jasota dago, ez? Gaur egun sinplekeri bat, iruditzen zaigu gizarte segurantzan altan emanda egotea, baina eske hori ezinezkoa zan. Orain dela 40 urte esan duzu, hortxe eta hementxe hor ibiliko zan, orain dela 40 urte hori ez zan posible. Hori ez zan posible. Eta, claro, gaur egun ez dugu sinistu ere egiten. Da, bueno, pues, hainbat gauza, hainbat aldaketa, borroka horiei esker lortu izan dira, ez? Titulartasunarena, aunque, bueno, hori pixkat errenka dago gaur egun ere, baina, bueno, lehen hori ere ez zan posible. Gero lan banaketak eta, bueno, gaur egun, eta liburuan badaude protagonistetako batzuk ez dira hain nagusiak, gazteagoak dira, eta sektorean sartu dira beste nonbaitetik eta, ez halabeharrez edo herentziaz, baizik eta, bueno, momentu baten, erabaki hori hartu izan dute, eta da jende bat, gaur egun daukana 40, 45, 50 piko urte, beste egoera batzuk ezagutu izan dituena, eta beste txip batekin, ez? Eta kasuren baten baita ere, igual ez familiarekin lotutako langintza, baizik eta beste modu batera, bueno, gaur egun, aldagai gehiago sartzen dira. Gaur egun nekazaritza iraunkorrean jardutea Euskal Herrian, Hego Euskal Herrian, ze Ipar Euskal Herrian, ez dakit, 20 urte aurretik edo doaz gai honetan. 20 edo 30, osea, han askoz taju hobearekin, bueno, ari dira gauza hauek egiten, ez da? Baina Hego Euskal Herrian gaur egun sektorean sartzen diren emakumeen, egoera eta bizipenak eta daukaten, ideologizazio maila eta erabakiaren kontzientzia maila beste bat da. Osea, beste parametro batzuk dira, erabat desberdinak, ez? Eta bueno, ba, hor oso gauza interesgarriak ari dira egiten, eta gerora ere egin beharko dira, baina gutxiegi, txantxa gutxiegi daude, ez? Baserritar gutxiegi daude. Bai, jende gutxi instalatzen da. Jende gutxi instalatzen da. Bai. Erreleboarena esaten da, baina bueno, azkenean egia da errelebo falta dago orokorrean, ez? Ez bakarrik familietan, azkenean lurrean instalatzea ez da munduko gauzarik errezena, gure instituzioei esker askoz errazagoa da Mercadona bat montatzea edozein lekutan. Bai. Eta horrek islatzen du gizartearen norantza. Titulartasuna aipatu duzu eta pixka bat erreleboaren area aterako da eta hori dena, baina titulartasunari begira atera ditut datu batzuk 2020koak dira, baina bueno, gutxi gehiago balioko dute. aldatuko asko. Ez, askorik ez. Eta, bueno, hau da, etxaldeko emakumeen bidez ateratako datu batzu dira, kontuan har gaitzaten lanetik hain zuzen ere, eta bertan aipatzen zen ustiategi profesionalen 25% dagoela emakumeen izenean, eta 58% gizonen izenean. Gainerako 18 ba, sozietate gisa antolatuta dagoela, eta emakumeak batez ere ustiategi txikietako nagusi direla, eta bestalde nekazaritzan diharduten lautik bat dela emakumea, kontuan izan da horrek ezkutuan uzten duela asko famili loturagatik ari direla baserrian lanean. Alegia, beraiek langile bezala emanez, baina lan egiten dutela. Nola irakurri daitezke bi datu hauek edo zeri erantzuten diote? Nik esango nuke datuak berez badirela errealitatearen isla, ez da oraindik ere egia da, eta Maribik ondo esan duen moduan, Ipar Euskal Herrian beste pantaila batean daude, baina Hego Euskal Herrian oraindik ere baserrira edo lanera hurbiltzen den jendea oraindik ere lotura familiarretik edo lurrak ja badituen jende bat da askotan, ez? Gero eta gehiago dira beste mundu batetik datozenak herrietara euren proiektuak martxan jartzera, baina oraindik ez da igual gehiengoa, eta hor horrek ekarri dezake askotan emakumeak bigarren planoan gelditzea, ez? Azkenean familiatik edo herentziaz edo jasotzen duzunean ustiategi bat edo dena delako bat, askotan baserrian gertatu da, eta zoritxarrez oraindik ere kasu batzutan gertatzen da, emakumea izan da osagarri bat lan horretan, ez? Egon da, bueno, titulartasunak egon dira gizonaren izenean, eta emakumea izan da hor lan osagarri bat, edo, bueno, ez dakit, edo gizona joan da fabrikara lanera, garai batean hori ere asko gertatu zan, eta emakumeak baserrian egiten zuen zerbait diru osagarri bat ateratzeko, ez? Eta osagarritasun horretatik oraindik ere titular ahaldundu eta burujabe izatera pausu asko eman dira, baina nik uste dut oraindik falta direla pausu batzuk. Batez be, bueno, seguramente baserria ikusteko eta ulertzeko daukagun moduan. Oraindik ere jende askoren buruan, hor belaunaldi batet, bi belaunalditan autosufizientzia handia galdu du baserriak, batez, bueno, administraziotik eta bultzatu dira erabat esplotazio intensiboak, handiak, industrialak, ez dakit zenbat diruko promesekin, hori dena gezur infinito bat izan da, baina hor sartu gara eta hor asko galdu dugu, ez, eta nik uste dut azkenean hor badagoela baserria ulertzeko eta bizitzeko modu ez oso praktiko bat eta ez oso jasangarri bat, eta horrek modu horrek emakumea bigarren plano baten mantentzen eraman duela kasu askotan. Bai, nik hor eman dituzun datuetan begiratuko nioke baita ere beste zera bateri, esan duzu emakumeak titular diren kasuetan esplotazio txikiak direla ia erabat. Bai. Bale, hori ez da bakarrik Euskal Herrian gertatzen, hori, bueno, Europako kontestuan orokorra da. Orokorra da, eta hori ere ez da kasualitatea. Gutxiegi dira, gutxiegi gara, bai, noski, nabarmen gutxiegi, ez? Emakume gutxiegi eta baserritar gutxiegi orokorrian, baina ez da kasualitatea, emakumeak inplikatzen direnean, lehen sektoreko proiektuetan, inplikazio hori datorrela lurrari atxikitako nekazaritza eredutik, eredu iraunkorretik, txikia, jasangarria, zirkuito laburrekin lan egiten duena, bai, Esanguratsua da, eta ez da kasualitatea ze esaten dizut, ez da hemengo kontua, eh? Oso Bai, Europa mailan orokorra da, horrela da. Ba, normalan epikarik da. gabeko proiektua dira, ez dago traktore giganterik, Ez dago robotik, ez. invernadero, ez daude 300 behi, normalean dira proiektu askoz ere praktikoagoak eta xumeagoak. Eta ez Horrek daude PACeko diru laguntzarik ez dago. Ez dago ere. Ojo, ze claro, hori da bestea, PAC PAC edo euskeraz nola da, nekazaritza, NPB edo dana, bueno, PAC. Horren diru laguntzak. Ba, PAC berria egingo zela, eta zera, eta parametro batzuk aldatuko zirela, eta ekologikoaren aldeko, zeo zer, zeladan bat, bai nahi duzuna, baina gaur egun ere eta PAC berrian ere primak dituena eta diru laguntza dituena da, azalerak, zenbat eta azalera gehiago, diru laguntza gehiago. Eta punto, nahiz eta gero hor ekoizpenik apenas egon, edo bat ere ez egon. Eta bestelako proiektu hauek, txiki hauek, diversifikatuak izaten direnak kasu gehien gehienetan gainera, ez daukate lekurik hor. Ez daukate lekurik hor. Eta gero, pues, atzea baldin badaukazu edo erreztasun bat, ba, bueno, ba, lurrak izeba batenak eta hola lortuta, eta, bueno, erreztasunen bat izan baduzu, ba, aurrera egingo duzu. Eta ez baduzu izan, ze gertatzen ari da, bokazioak gutxi daude, baina daudenak asko eta asko ez datoz baserri familietatik, datoz beste nonbaitetik. Baina ahala, eta ahala kasu honetan da azpiegiturak, da lurra, da jo, minimo batzuk abiatu ahal izateko, Hori ez dago, ez? Hori, ba, herentziaz jaso ezean oso zaila dago, behintzat hemen Hego Euskal Herrian oso zaila. Orduan, gurutzaketa hori edo errezten da moduren baten, edo 10 urte barru benetan ez dala egongo inor. Osea, ja, da grabedade bat kristona, hori transmititu dute baita ere, ez? Ba. Bai, azkenean, bueno, lurrak lortzea zaila da Hego Euskal Herrian, eta gero egia da diru laguntzena hor dago, eta administraziora joaten bazara, nik horrek harritzen nau asko, ez? Eta jende askorekin hitz egin dut horretaz, eta administraziora joaten bazara, ematen dizkizuten, ez dakit, aholkuak edo egiten dizuten bidea da beti intensiborako eta inbertsio handietarako. Eta orduan erabat euren menpe gelditzen Da nekazaritza eskoletan ere, ni dakidala segitzen dute txip hori transmititzen. Erabat, bai, eta ja, esango dugu proiektuen adibideak ematen dituztenean, ba, proiektu guztiak dira handiak, ez? Inbertsio handiekin hasten dira proiektu guztiak, eta orduan hori inbiablea da, langabezitik edo ikasketa prozesua amaitzetik datorren pertsona bati esatea, bueno, ba, bizimodu aterako duzu, baina orain 300.000 euro inbertitu behar dituzu. Claro, 300.000 euro izango banitu, ez nintzateke ikastera ere etorriko, akaso. Baina esan dut azkenean hori da transmititzen dena, ez. Eta gero beste alde batetik, niri beti gustatzen zait esatea jendeari, a ber, hortik atera egin behar gara ze, azken urteetan izan ditugu adibide batzuk, egia da, txikia zara, proiektu txikia zara, eta igual, ez dakit, igual ez dakit zelako proiektua daukan batek barre egingo dizu. Hilabetero ateratzen dituzulako duin 1.500 euro eta gutxi iruditzen zaiolako. Baina hemen, Ukrainiako gerra hasi zenean eta zerealaren prezioak igo zuenean eta ez dakit, ze gauza ilogiko gertatu zirenean, ze Espainiar estatuan zereala, basurara botatzen da praktikamente, eta Ukrainian gerra egon zenean Espainiako estatuan ez zegoen zerealik, orduan esplikatu dizadatela niri zer gertatzen den, ba hor nortzuk, aguantatu ahal izan zuten esnearen prezioa igo gabe. Ba, logika horretatik kanpo ekoizten dutenek. Behientzako bazka beste modu batera lortzen dutenek. Eta orduan, claro, esaten duzu, ja, orain nork egiten dio barren hori. Kontua da horretaz ez dela hitz egiten, ez? Eta orduan, ba, berriro ez dakit zenbat diru laguntza, pentsuaren prezioa igo delako. Ez, ez, niri ez eman diru laguntzarik. Hori da. Niri lagundu, kate honetan, animaliekin bizi naizen kate honetan menpekotasunik gabeko eredu bat sortzen, eta badaude ereduak, ez? Eta nik uste dut eredu horiek, eta azken urteetan izan diren, gertaera, anekdota ilogiko horiek jarri behar direla mahai gainean, eta nekazaritza eskoletan horien gainean eraiki beharko liratekeela proiektu berriak, eta gero Erreleboarekin, berriro aipatuko dugu Ipar Euskal Herria, baina hor LB-tik eta Lurramatik kriston lana egin da azken hamarkadetan, eta orduan asko landu da erreleboaren kasua, ez? Eta asko lantzen da, nahiz eta baserriari lotuta egon, ba, bueno, baratza edo esango dugu ustiategia, izan daiteke animaliena, barazkiena nahi duguna, nahiz eta baserriari lotuta egon hasiera baten, ba, mekanismo batzuk jartzen dira biarretzirako, etxean jarraipenik ez balego, ba, kanpotik datorren norbaitek hor lan egin ahal izateko. Osea, askotan oso zaila da lan egin ahal izatea, ba, ikuilua etxean dagoelako edo lantokia etxea delako, ez, eta hor, ba, igual aldatu behar ditugu ikuspegi batzuk eta gauza batzuk bestera batera antolatu, ba, biarretzirako beste norbaiti uzteko, emateko, lan bat jarrai dezan, ba, erraztasunak sortzeko. Eta Hego Euskal Herrian ez gaude txip horretan. Eta behar da, claro, aldaketa politikoak noski, ez da, erabakietan, baina aldaketa kulturala. Sakona. Claro. Zenbat baserri daude, badoala sasia hurbiltzen, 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 sasia jango ditu. Eta norbaitena dira. Bai. Ba, pilo bat, gero eta gehiago. Bai, egia esan, asko eta lehen sektorean dabilen ia gehiena ere badabil bokazio puntu batekin, baina dena ez dela bokazioa izango, eta hor baldintza jarri ezean ez da, Hori da. ba, lan duinik izango. Bueno, bokazioak lagunduko dizu ilusioa mantentzen eta egiten duzun horretan sinisten. Baina, claro, bokazioak ez du Bai, baina bokazioa da gauza bat eta heroizidadea beste bat. Eta, claro, batzutan, ba, ezagutzen dituzu proiektu batzuen historiak, ba, jolin, ba, jarri dute ahal izan duten guztia, eta bokazioa, ta indarra, eta dena, baina, bueno, ba, hainbat gauza kontra etorri zaizkie, eta erori egin dira, eta ez dute iraun. Eta holako historiak asko daude. Asko daude, eta claro. Bai, eta gero leku batzuetan funtzionatzen duenak beste leku batzuetan ez du funtzionatzen, ez? Ze hor azkenean, gizarte egiturak oso garrantzitsuak dira. Esate baterako Bizkaian eta Gipuzkoan, ba, herri gutxi gora behera 15.000, 20.000 laguneko herri guztien inguruan herri txiki piloa daude, ez? Orduan, ba, zeo zer produzitzen dugun gehienok etxetik nahiko hurbil badaukagu saltzea posible den leku bat, edo ez dakit nola esan, ez? Egia da, bueno, Araban egon dira kasu batzuk esnearen zuzeneko salmentan saiatu direnak eta berriz ere zentralari saltzera bueltatu behar izan dutenak zergatik, ba, kilometro asko egin behar dituztelako eskuz eskuko salmenta horretarako orduan, egon beharko da modu bat, pentsatu beharko dugun modu bat, ba, beste leku batzuetan ere gauzek funtzionatu dezaten, ez? Eta egia da, azkenengo urteetan ari garela pixkat prueba error, eta leku askotan, ba, adibideak, zabaltzen ditugula, baina adibide berdinak leku guztietan ez dutela balio, eta hor, ba, egin, ba, empatia, elkartasuna eta, bueno, denon, guztion sormena beharrezkoa izango dela sare berriak sortzeko ere. Eta gero lehentasuna ematea honi. A ber, jan denok jan behar dugu. Egunero jan behar dugu, ezta? Hortik ez da inor ere libratzen, ez? Eta ze lehentasun ematen zaio honi ba, agendan. Agenda sozial, kultural, politikoan. Pff, azken putz, erabat. Erabat. Bai, eta gero hor egia da, bueno, ba, Euskal Herriari buruz hitz egiten dugunean, eta beti hitz egiten da, ba, gizarte ideologizatua, eta ez dakit zer, eta, bueno, bai, baina hemen, ezkertiar asko dago Lidlen eta Mercadonan. Esan nahi dut honekin ez naiz ari beti jendeari bronka botatzen, baina gizarte moduan ulertu behar dugu janari merkerik ez dela existitzen, ez baldin bada lurra edo pertsonak esplotatuta. Eta nik uste dut horren Eta ja horrela ere ez, eh? Ja horrela ere ez, ze ipuña hori ere bukatu zaie. Ze, ba, bueno, agroindustriaren logikaren, bueno, ba, zilegitasuna edo saltzen zan merketasun horren izenian. Eta ja ez da egia. Ez da egia. Ez da hori ere, janari txatarra ere jada ez da merkia. Ez. Orduan, bueno, ba, igual garaia da ja. Zuek biak sindikaturako zaudete, eh? Hemen jarri eta Gu baserrirako gaude, han gustora, baina, bueno, en fin, beste gauza bada bizimodua hortik ateratzea Nik uste dut guk urte asko eman dugula teoriei bueltaka, eta igual orain egin behar duguna da alderantziz, ez? Batzuk egiten dute bizitza osoa praktikan eta gero teoriara, eta guk igual alderantziz egin behar dugu. alderantziz. Hala ere, teoria pixka batean ere jarraitu nahi badaukadalako beste kontu bat, eta batez ere. Bueno, ba, igual mugimendu feministarekin azkeneko urtetan ere lan bat egin delako horren gainean, eta zaintzaren gaia mahai gaineratu delako, eta hor ere parte hartu duelako lehen sektoreak, eta orduan, ba, azken urtetan esango dugu, lan produktiboa eta erreproduktiboa, ba, teorizatu dira gehiago, ikusi da ze garrantzi duen, eta hori lehen sektorera eramandakoan, ze izen bateraino den tranpa edo, bai, tranpa diskurtsibo bat esango nuke, ze lehen sektoreak esaten da, eta hala aipatu da elkarrizketa guztian ere, lurraren zaintzaren bueltan dabilela, baina claro, hor baserri batean jarriz gero kokatzea lurraren zaintza zaintza dela, orduan hor zenbateraino bereizten den etxe barrurakoa, etxe kanporakoa, ez dakit horre lehen sektorera pasatakoan ez ote den pixka bat difusoagoa bereizketa hori, badagoen tranpa diskurtsibo hori, nola bizi duzuen? Bueno, orain esango dudanarekin igual nire lagun batzuk haserretuko dira, baina nire impresioa bada azken urteetan, eta ni feministatzat daukat nire burua, eta oso ados nago feminismoak egin dituen borroka askorekin oso harro sentitzen naiz, baina iruditzen zait, erabat hirietatik teorizatzen dugula. Zer esan nahi dut horrekin? Landa eremura iristen garenean, ez ja baserri barrura, landa eremura iristen garenean teoria asko difusoak direla. Eta ez digutela erabat balio. Horrek ez du esan nahi txarrak direnik, baina, erabat hiriko bizimodutik pentsatzen dugu zaintzan, ez? Eta landa eremura bagoaz, ba, zaintzaren, errealitatea erabat aldatzen da. Lurrarena eta pertsonena. Bakardadeak diferenteak dira, handiagoak dira, distantziak handiagoak dira, eta bizitzeko moduak desberdinak dira. Orduan, hartu behar dugu, zaintzaren inguruko diskursoa, eta praktikan igual, ñabardura batzuk egin beharko genizkioke, ez? Ez dakit bat izan daitekeen lurraren zaintza ere, zaintzan sartzea. Horrek igual asko erromantizatu dezake lurraren zaintza, ez? Baina, bueno, izan daiteke bat, derrigorrezko tokatutako zaintzen meloia izan daiteke beste bat, ze azkenean, bueno, baserrietan hori errealitate bat izan da denbora guztian. Derrigorrezko zaintza horiek sozialki zelan tratatu diren ere, igual, azterketa bat, hausnarketa bat egin beharko genuke, ze zuk umeak zaintzen badituzu dena ondo doa, baina zaharrak zaintzen badituzu sozialki, pringada bat zara, eta orduan hor oso empatia gutxi dago. Eta nik uste dut, buelta asko eman behar dizkiogula landa eremuan, zaintzaren gaiari. Ja, baserri barruan sartu gabe, landa eremuan bertan, bizitza ereduak oso oso diferenteak, direlako, ez? Eta uste dut hor feminismoak badaukala ez erren bat, baina bai erronka bat. Bai, bai, eta horrekin lotuta, ba, eta hau be erromantizatzeko ez zelako asmorik barik, ez? Baina bai da egia, komunidade berez tamainaz txiki diren horietan, teorian beti ere, pixkat errezago izan litekeela, ba, beste zaintza eredu batzukin ere entsaioak egitea. Esan nahi dut, eske askotan, eusten diogu hitz bati, baina gero ez dakigu oso ondo hitz horren atzean zer dagoen. Zaintza publiko komunitarioa, ze polita, zer da hori? Pues, zer da hori? Ba, praxi horiek igual errezagoa da, pixkat errezagoa da, ba, komunidade berez tamainaz txikiagoa direnetan, ez dakit zer, ez da erreza hori ere, baina bueno, zaintzaren, pertsonen zaintzaren meloi hori baita ere zelan, ba, kolektibizatu benetan, ze pieza jarri behar diren hor konexioan, publiko komunitario esaten dugunean, ba, bueno, badaude, poliki poliki badaude. Bai, ze hor, esperientzia batzuk. Bai, hor, baina, bueno. Gizon txanpiñoi hitz egiten denean, eta izugarri gustatzen zaidan Gizon txanpiñoi, a gizon ber, txanpiñoiak, izugarri gustatzen zaidan terminoa da, ekonomia feministatik eta datorrena, eta da, ba, gizon txanpiñoiak, ez da, goizero joaten direnak lantegira, trajea ondo plantxatuta, korbata ederrarekin, zapatak brilloan, ondo gosalduta, eta pentsatzen dute, eta gizarteak pentsatzen du gizon horiek horrela jaio direla, txanpiñoien moduan, ez dela egon inor euren atzean trajea plantxatzen, gosaria prestatzen, harrikoa egiten eta euren seme-alabak eskolara bidaltzen. Orduan, gizon txanpiñoiez hitz egiten dugunean ere, feminismotik, ez dugu gizon txanpiñoi baserritarrik imaginatzen. Eta, bueno, Bueno, gure etxean hasita, ez da? Ez dakit, gure aitona, gure aita, etxeko atetik atera direnean gozalduta, bazkalduta, siesta eginda, afalduta, berdin da, solorako edo kalerako jantzita, norbait egon da hor atzean, euren beste lan egin duena soloan, euren beste lan egin duena ikuluan, eta gainera beraiek horrela ateratzeaz ere arduratu dena, ez? Orduan, gure imaginario feministan oso gutxitan agertzen da baserria, baina bueno, hau ez da orokorrean feminismoari egiten diodan kritika bakarrik uste dut gure ideologia askotan eta mundu hobe bat imaginatzeko proiekzio askotan ez dugula ja baserria ikusten, erabat hiriak ikusten ditugula, eta igual hori aldatzen dugunean, askoz ere errazago teorizatuko dugu, landa eremuko errealitateaz. Itzulita pixka bat liburura, hemendik abiatu gara eta eman diogu errepaso galanta, baina pixka bat itzulita, hartu daitezke errekonozimendu gisa ere, ez? Bi liburu hauek landa eremuan baserritik bizi izan diren emakumeei eta bizi direnei. Baina horri pixka bat helduta zer daukagu, zer geratzen da errekonozitzeko edo Andre hauei oraindik zer dago aitortzeko? Bueno, nik uste dut, lan hau jarrai dezakegula egiten. Ba, hemen daude lagin batzuk, ez? Lagin batzuk dira, baina nik uste dut hau maila lokalian edo eskualde mailan ariketa interesgarria izango litzatekeela, uste dut, eh? Eta zirkuito labur horretan, ez? Ba, herritik herrira eta eskualdetik eskualdera, nik gehien bat pentsatu hurrengo belaunaldietako jendearengan, ez? Ze eten hori, lehen aipatu dugun eten hori eman baldin bada, ja, inkluso geure adineko jendearen artean, ba, zer esanik ez? Ba, gaur egun 20 piko edo 10 piko urte daukatenengan, osea, beraientzako da Marte edo Merkurio baserri mundua, ez baldin badira bertan jaio eta bertan hasi, baina hain gutxi dira holakoak, ez? Orduan, transmisio horretarako nik uste dut hauek dira lagin batzuk eta da, zera, baina nik gonbite hori bai egingo nuke, maila lokalian oso ariketa interesgarria dala. Ze gainera belaunaldi hauek ja badoaz. Bai. Ja badoaz, eta beraien lekukotzak jasotzia eta beraien daukaten bizi jakituria hori ere, bai. Osea, ez da bakarrik amona edo aitona zeboiletan, tipo, gure garaian egin, ez. Ez da hori kontua, bai, jaso beraien bizi historia horiek, baina bizi historia horiek kontatu ahala, jo, beraien hitz egiteko modua, eta Felirena ere hor liburuan agertzen, eske da, dira, jakintsuak dira. Jakintsuak dira, bizi ikuskera bat dute, jo, sakontasun bat daukana. Bai. Hori dana jaso egin behar da. Jaso egin behar da eta eman behar zaio leku bat, eta nik uste dut errezena igual, eskala txiki horretan, ez? Ba, bueno, herritik herrira o eskualdetik eskualdera oraindik badagoela hor. Zer egin? Franko. Bai, pentsatzen dugu igual, ez dakit ez, ba, liburuetan edo, ba, dokumentaletan eta ateratzen dira, eta hor errekonozimentu bat badago, ez, eta uste dut eurek holako lekuetan agertzen direnean eurek errekonozimendu hori ikusten dutela, edo espero ez duten eskertza moduko bat bizi dutela, ez, eta ez dute inondik inora espero, baina nik uste dut falta zaigula, ez dakit gizarte moduan edo belaunaldi moduan esatea, beitu, gu unibertsitatera joan ginen, baina ez dugu zuek baino gehiago ikasi, akats berdinak egin ditugu, gizon berdinekin ezkondu gara kasi, eta, bueno, ba, kateak aurrera jarraitzen du, ez? Ba, zuei esker egon gara hemen, eta zeozelan hori horrela ez, baina eurek horren kontziente izatea, ez? Ze askotan, baserriko emakumeekin gertatzen da, zelan guk ikasketak ditugun, erabat desahaldunduta sentitzen dira. Ze euren bizitza osoa egon da etxe horri eta etxe horretako lanari lotuta, ez? Eta, bueno, ba, nik hori, ba, Feliri ere askotan esaten diot, eta gure amamari ere esaten nion, eta total, ez dugu ezer ikasi, gu be, osea, akats berdinak egiten jarraitzen dugu zentzu askotan, eta asko aurreratu dugu, eta aldi berean oso gutxi, aurreratu dugu, ez, eta ez dakit, moduren bat egongo balitz belaunaldi moduan, halako gauzak haiei transmititu ahal izateko, ez, eta aldi berean esatea, bueno, a ber, gure garaia, Gure garaia hau be bada, ez? Hori da, Hori da, osea, ez? Hori da. bizirik zaudete. Hori da. Eta bizirik gauden bitartean gure garaia hau ere bada. Bai. Gaur eguneko, Egia da gaztetasuna gauza ederra dela, baina gaztetasunaren idealizazio horretan ematen du beste guztiok ez daukagula munduari aportatzeko ezer. 35 urterekin hil egin behar dugula dirudi, ba ez. Bai. Hemen gaude, ez gara gazteak ja, ez ditugu 20 urte, eta hau hemen dauden asko 90 hurbilago dituzte, 70 baino, baina, bueno, ba, oraindik ere bizirik dagoenak beti dauka ekarpenak egiteko aukera. Eta gutxi aipatu dugu, emakume horiek, a ber, ezin da orokortu eta ba, gerta daiteke, baserritar bizimodua izanda ere, ba, garaia baino lehen, ba, osasuna izorratzia eta bidean geratzia eta, en fin, hainbat eta hainbat egon dira holakoak, baina beste hainbat ikusi behar da, ze ondo dauden, eta ze argi, ze buru argi, eta ze aktiba, eh? Bai. Da, bueno, impresionante. Eta, bueno, behintzat, hemen agertu diren kasuetan, eta beste hainbatetan ere, ikusten da horretarako eragile handi handi bat dala, egunerokotasunean lurrarekiko, lur jarduera horiekiko kontaktua. Claro, ba, gero, ba, egin ahalak, ba, murrizten doaz, eta Felipe orain ezingo dau hortuan ibili lehen ibiltzen zan moduan. Ez ba. Eta horrek penatuta edukiko dau seguruena baina bueno, seguru segitzen duela zerbait egiten da, ti, ti, ti. Eta ikuste dituzu eta daude, pff. Bueno, azkenean bizitzari lotzen dituena, bizitzara lotzen dituena hori da neurri baten, ez? Hori da, claro. Kendu hori eta zer egingo lukete ba. Boh. Eta gero egia da, testigantza hauekin nik, ondorio bat edo da, ez, ba, beti esaten dugu, ba, baserria ze gogorra, ez dakit zer. Bueno, a ber, osea, gaur eguneko lanak ere gogorrak dira. Gogorrak dira. Beste pertsona batentzako egiten dugu lan infinito, eta kobratzen dugu gaizki, ordu asko egin da gero orduan, lan gogorrez hitz egiten dugunean, gure burua ere batzutan ispiluan jarri beharko genuke. Ba, hori guztiarekin, ze majo hitz egin du, kontu asko atera zaizkigu, horrexekin geratuko gara, eta ea bizi ikuskera hori transmititzeko edo, bai alde batera eta bai bestera ere, ba lortzen dugun. Eskerrik asko bai Onintza eta Maribi, gurera etortzeagatik, liburu hauen harira, ba, emakume baserritarren inguruan hizketan jarduteagatik. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta zuei ere eskerrik asko gurean izateagatik, badakizue gaurko atala, gainerako atalak bezala, argia.eus eta bizibaratzea.eus atarietan izango duzula ikusgai, eta gaurkoa honaino datorrenean gehiago izango dugu. Ongi izan.